Baina bazela ere ez genekienean Itziarren jaiotako antropologo bat Sevillen munduan guri gauzak kontatzen. Lan oparoa egin du handikona, Renon izan da irakasle, Euskal ikasketen estudioetan, liburu asko idatzi ditu, batek egin zuen famatu, bereziki, eta zen, La violencia vasca, metafora y sacramento, deitzen zena, eta da bere herrian gertatutako gauza batzuetatik abiatu, eta egin zuen azterketa soziologikoa, edo, bueno, antropologiko, soziologikoa. Baina egin ditu baita ere beste liburu batzuk, esate baterako ni gogoan daukat, eta Indarrean zela, nola idatzi zuen Etaren errautsak izeneko liburu, orduan ausarta, ederra, eta interesgarria. Bere azken lana, La vieja luna de Bilbao izenekoa ere zoragarria da, gomendatzen dizuet irakurtzea, batez ere, pues 50 urte inguruko jendeok, zer bizi izan dugun ulertzeko, zeintzuk izan diren gure referente kulturalak eta zeintzuk izan diren gure mugimenduak. Gainera lan honek, La vieja luna de Bilbao, lan honek Euskadi saria irabazi du azkeneko edizioan. Badakizuen hori buruz ari naizen, Joseba Zulaika da, ongi etorria, Joseba. Eta beste gauza bat, guk titulu bat eman diogu. Tituluak dio, mundu handitik mundu txikia eta alderantziz. Baina ez du inolako importantziarik titulu horrek, ze Josebak berak nahi duena kontatuko digu, naiz eta guk titulua jarri. Beraz, Joseba, zuretzat irekiera. Bueno, esan dielen berai, nik ezekin nordan atrebituago, gai hau proponitzen dutenak, edo zein dan disparatutuago, edo onartzen duenak itzegitera tortzeko. Orduan, Joseba zarenen dielen zera ulertzen dutera bat, baina batzuk ingenuo gara, ez dugu bi aldiz pentsatzen, eta gero ordua etortzen dariak utertzen, baina zera inez nio, eta itzegitera, baina fin. Ba, mil esker eta etxea sentitzen aiz, baina... Eta eskartzen dut asko Lorearen eta Asierren aurreko. Pentsamendua eta nire kezkak eta nire gauza asko. Baina bazegoen proposamenean, hau da, hogeita bat garren mendean abertzale izatearen, zezentzu daukan, izan ez bezala ze arraio, ez aldeko nahikoa mende bat abertzale izatean jada beste mende bat ere jarritu egin eraldegu ez, olako zerroi bat dago geure abertzaletasun honen inguruko nolabaiteko kezka edo zera. Gogaratzen di nire pixka bat Rabinovitzen txistea Jitzek kontatzen duena ez, Soviet batasuna ja azkenetan zegoenean bi judio biltzen dira eta batek izaten diago besteari, Sobie batasuna gondua jokodik eta guri judio hori botako zigute kulpa. Eta besteak esaten dio, ba, egon nahi lasai motel. Komunismoa Sobie batasuna luzarako izango dek. Eta erantzuten dio, hori den ere bigarren kezka. Jarraitu da jarraitu egingo duela betirako. Eta guk ere nik uste abertzaletasune galde bat ikandaukago kezka hau, belaunaldi berri jarraiketuko aldute gure borruka, gure asmoa, gure abertzaletasuna, eta bestalde, zenbatera nioen gogera behartuta, euskaldun abertzale gure erentzia hau, gure kultura hau, gure hizkuntza hau defenditu beharrean, ba subordinaziotik eta beste zerengatik. Dena dela, ni neu Arestiren belaunaldikoa naiz, Arestiren eta Asierrek esan duen bezala belaunaldi zahar hortakoa, Etaren belaunaldikoa, eta hortikan guretzako axioma izan dana beti kulturalki izan da nera itaren etxea defendituko dut. Eta abertzal izatea zer dan edo zer ez dan, zalantzan ibili geranean ere axioma horren aurrean ez dugu inoiz zalantzerik euki, galdetu behar dugu zein da itaren etxe hau, zergatikan merezik duen defenditzia, zerengandik mereziko duen defenditzia, eta hemen hasiko naiz, ni orduan, hau da, titulu hau jarri zidaten mundu handia mundu txikitik, eta mundu txikia mundu handia nola ikusi,
niri egoki egin zait oso, porque ni neu hemengoa naiz, Itziarkoa, Lasturkoa, euskalduna, baina nire bizitza gehiena kanpoan bizi izan dut, eta euskaldunen izatez gainez, amerikano ere ba naiz. Eta, bueno, eta nago kezkatuago Donald Trumpekin gure hemengo arazoekin, baina eskuz gehiago euskaldun bezala eta amerikano bezala, bi aldetetik ez. Baina, orduan neure esperientziatik hitz egiten dut, esperientzia vitala eta esperientzia intelektualetik, abertzale mundu, eskerreko munduan bizi izan geranak, aitaren etxearen defentsa honetan eta etaren itzalpean gure belaunaldi denbora gehiena, hitz egiten dut bestalde etnografiatik, ez naiz ni analista politiko bat edo historigile edo jurista bat, naiz etnografoa, esan nahi du idazten dedan gauzetan, Itziarko lanean bezala, neure subjektibitatea ere jokoan dago, neuk parte hartzen dut, neri zuzenean aplikatzen di, neri zuzenean eraso egiten di idazten dedanak. Eta bestalde, oinarritza daukat Bikoren esanaldia, lehenengo zientzia dela mitologia aztertzea. Orduan gure mitoak, bai mito politikoak, mito kulturalak interesatu izan zaizkit, hain zuzen antropologiak alako zeregine izan du alako euskal identitatearen mitologia hori gauzatzen, mitoaren, ez mitoaren beharkotasun batian, mitoaren eta nola baiteko fantasia kolektibo baten hori antropologia parte handia izan du, ez eta nire disziplina danez. Nire mesu nagusia itzaldi honetako da jarraiturik loreak eta hasierak esan dutenez, pentsamentu berri baten edo pentsamentuaren beharra zein importante dan edo zein mugimendu politiko kulturale dan eta bertzeletasunak ere pentsamentu berria behar duela. Eta hartuko ditut bi kasu, bi modelu, pentsamentu apurtzaile edo nola baiteko euskal nazionalismoen baitan alako etendura edo pentsakera berria sortu izan diran momentuak. Eta niretzeko bada Agirre lehendakariarena, eta bestea da orain azken urte hauetan etaren akaberan ezkera bertzaleak izan duan refleksioa eta pentsakera aldaketa bi gauz horiek aztertuko ditut. Nire ikuspegia, ni naiz nola bat izan bezala etaren belaunaldikoa naiz, eta orduan nire oharra hauetan hartzen dut bai azken mendeko nazionalismoa, baina niretzako oinarrizko da etaren momentua eta ondorengo momentua kasu honetan orain. Eta gero baita ere nola ez, Europaren krisia, globalismoaren kritika, neurri batean, eta egiten dugu hau lenguazteko berrien ondoren Brexita eta hauteskundea, pentsa zer gertakizun ditugun, zer nolako ikeragarrizko gertakizunak zemateraino diran gure gai hauetaz, nazionalismoaz eta nazionalismoaren argi itzalak, borke inglesen europear izan nahi eza eta inglesen horra saltzen dan beharak adatorren identitate imperial baten erreakzio hori eta rasismo hori eta bar hori ere nola bait abertzaletasunaren edo nazionen izenean egindako gauza eta gure hauteskundeetan ikusi dan krisi hau, ez, Kataluniaren referendunaren inguruko sortu dan mamua eta horren inguruan zemateraino lehengo bipartidismo hori hautsi dan, eta bar, Estatu Nazioaren krisiaren oharrak ikusten ditunik bai hemen eta bai Brexitean, ez. Eta guzti hau atzean degularik, zer asikitizke esaten. Nolabait, etxearen metafora hain erabilia degun hau,
eta aitaren etxea dio Arestik, baina bada baita ere amaren etxea. Eta nik Bilboko liburuetan burguaren armiarma hori ama izena duena, niretzeko hor dago amaren etxearen beste metafora bat. Aitaren edo amarena badakik zer esaten ari gara, baina etxeak niretzeko du harremana itxiturakin, mugarekin, alegia bizigera mundu global batean, mundu kosmopolitan, baina geure lekuari eman nahi diogu kokakune bat, itxitura bat, muga bat. Arazoa da muga horren nolakoa izan behar du. Izan behar du, ze muga hori nahi dute baita ere Brexitekoak. Muga horren nolakoa izan behar du. Esklusiboa, antagonikoa, edo izan behar du muga bat barruan daukana nola baiteko unibertsala. Eta unibertsala bere zentzu sakonenean toki bat behar du unibertsala. Guretzako unibertsala bilatzeko toki hori euskal lurrean, euskal kasuan, euskal kulturan, esango nukenik bilatu behar degula. Eta, baina zergatik defenditu beharra daukagu hau. Nik esango nuke, oinarri-oinarrian edo gauza genera bat esateko, nola baiteko fideltasuna zor diogulako guri gertatutako egertakizun politiko oinarrizko bat, alegia euskaldun gerala. Eta euskaldun izateagatik historiak egin gaituela, auta beste, mila represio, mila gatazka behartura, euskaldun izateagatik beste gabe. Margenetagon gerelako beste estatu nazio handia hoen barruan, beti ertzean, orduan nolabait behartuak izan gera, gertakizunaren zentzu, badiurin zentzu horretan, ez, gertatzen zaizkigun oinarrizko gertakizunak, edo politikan, edo ezagutzan, edo artegintzan, edo amodioan, gertakizun horiek aldatzen gaituzte, eta gertakizun horieri nolabaitiko fideltasuna zor diogu. Fideltasuna ez du esan nahi, ez dala aldatzen fideltasun horren moduak, baina bai zor diogula, eta zentzu horretan nik Agirre eta zera modelo jarriko ditut. Ezaguna dira ez da ezer berririk esango detenik, baina niretzeko Agirre gizon paradigmatikoa da, politiko paradigmatikoa, eta berak bere garaia izan zitun bidegurutzak oraindik ere argigarriak dira. Zein izan ziren bidegurutza hauek labur-labur esateko? Arkitu zen demokrazia eta fasismoaren tartean bere ezeran, eta hautatu zuen demokrazia, baina fasismoaren arrisku hau beti dugu gurekin, Brexitekoak duten bezala, edo Donald Trumpek Amerika duan bezala, fasismoaren zer hau ez da erabat amaitu, eta beti izan hori da iraultza porrot batek, fasismo dena direla irautza baten porrotak. Orduan gu geuk ere euki izan dugu arriskua oraindik orain. Beste bidegurutze izan zen religioarekin. Juntzanean Vatikanoa esan zion Pio XII-ak edo Kristo edo Lenin dago hemen. Eta zein izan zen Agirreren reakzio erantzuna. Berak hartu zuen republikaren eta Leninen aldekoa, baina benetan kristaua zalako. Benetan kristaua izan zen Leninekin joanaz, hori izan zen bere irtenbidean hori batean. Gero Gernika eta Bilbaokin ibili zen, Gernikaren gizona, baina baita ere Bilboren defenditzailea. Eta Prietok Bilboko labe garaiek eta desestean nahi zuanean defenditu egin zuen nango industria Prietoren kontra. Alegia dago simboloa eta dago burnia. Agirrek dilema horretan ere asmatu izan zuen berezea, zan nazionalista eta internazionalista. Begira, bere ibili zan, Sudamerikan zehar, Estatu Batuetan urteak egin zituen, gero Europan zehar, erabat gizon estadukoa izan zan, eta internazionalista. Eta horrela eraiki zuen euskal nazionalismoa, berriro bidegurutze horretan, berak oso papel ejemplarra izan zuen. Bere garaiko nazionalismoa aranista zen, arraza eta konzeptu horietan. Baina berak jakin izan zuen nazionalismo moderno bat egiten argudio horietatik kanpo. Zegoen separatismoa eta federalismoa arteko kinka baita ere, Agirre eta Prietoren arteko zera hori. Eta bera, batez ere exilioan zaudela, bera bihurtu zen, Espainiako republikar exiliatuan nahi zuten egin beren presidentetzako hautagaia. Alegia, bera izan zen
Espainiako eta Espainiako nazio guztien proiektu federalista haren aitzindari edo pentsaleri nagusi bat Prietorekin. Pentsat, izan oso gizon zentzu horretan irekia eta zentzu horretan zera hondikoa. Interesgarriak, alegia nolabait, Agirrerekin eta Prietorekin hegemonia harreman desberdin batzuk artikulatzen asmatu izan zuen berak. Alegia, bien arteko antagonismo espainola euskalduna nolabait asmatu zuen antagonismo aura beste eratara ulertu zitekela. Antagonismoaren frakasoa ulertu izan zuen. Eta alegindu zen artikulatzen harreman posibleak, gero ezertara gertatu etxerenak, zentzu horretan interesant egiten zaineri. Baita ere nolabait erreforma edo iraultzaren aurrean, no, etaren hasierako zeran ere berak izan zuen harremana etarekin, eta Etxebarri eta Anaiak Agirre gero jarri zuten etzan beren gustoko santua. Agirre hain zuzen izan zalako, hain onartu zualako Espainiako federalismoaren eta beste zere onartu zitualako, etzan izan hain gogokoa. Baina nik uste Ezker Abertzaleak, Laura Mintegi batek, ejemplo bezala jarri zuenean Agirre, Ezker Abertzaleak ere bere gauzak aldatu dituela zentzu honetan. Osea, bera izan da zentzu horretan Agirreren modelo horrek esan nahia izan du Ezkerrean ere. Deretzako bere fallo handiena edo bere muga handiena izan zen, Amerikano beste handi horretan, el gran otro horretan, jarri zuen bere fede gehiegi eta Amerikak frakasatu egintzion edo fallatu egintzion dakigun bezala. Zentzu horretan nik beste bilbotar batekin konparatu izan dut, azken liburu honetan Arruperekin, Arrupe izan zen gizona, ikusi zuena Hiroshiman zer gertatu zen, eta ikusi zuena nolabait Bigarren Gerra Mundialaren ondoren ere Moriakek esan zuen Agirre zendu zanean ez, nolabait gerrera ondoren ejertzituek eta poliziak erten zutela irabazle azkenian, Bigarren Gerra Mundialaren ondoren, hori Arrupek ikusi zuen inopaino hobeto. Agirre etzan izan hori ikustuko gauza. Dena dela, niretzako politiko paradigmatiko honek lezio asko dauzka guretzako momentu honetan, nola bera gai izan zen nazionalismoa transformatzeko barrutik, bere esentzialismotik, arrazismotik, egin zuen internazional, egin zuen demokraziarik modernoren oinarrian, bere jatortasunetik, bere lagun eta etxai politiko guztiak admiratzen zuten inorez bezala, kapazitate karismatik hori eukizuan. Gure belaunaldiari etorri zitzaigun Agirreren erentzia pozoindu hori, gizonik jatorrenak, gizonik demokratikoenak, gizonik zintzoenak, ezin zigula euskaldun hori ekarri askatasuna, demokrazia, alegia, ezin eskoa zan bezala, eta hor, etak nik uste oinarri pozondo horretan, eta zentzu tragiko horretan erantzuela hasieran. Unamoraren bizitzaren zentzu tragikoa, sakrifizioaren behar hori, adikzio hori, sakrifizioaren masokismo puntu bateraino, superegoaren nagusigoa, inoiz ez dugu nahikoa egin gure aberriaren alde, zera horretan etaren sakrifiziorako pasioa honekin bizi izan gera nire belaunaldikoak, eta enfin, ez naiz hortaz luzatuko. Torri egaitezen orain 5-6 urteko Ezker Abertzalearen jokura eta niretzako zer lezio importante dagoen hor. Hemen ere, orain 5-6 urte ere nolabait bidegurutze garbietan zegoen Ezker Abertzalea etaren azken urteetako
konporta era neko anakronikoaren ondoren zer egin, nola erten zulo hortatik, zegoen edo zuzenda, edo militarrak edo politikoa behar zuten lehentasuna, bidegurutze horietan zegoen edo lehenengo bakia, lehenengo politika, zegoen erakunde, abertzale erakunde opako batekin egon behar zuen, ala gehiengoak erabaki behar zuen, etaren jarraipena. Hauek zira nola bait zauden dilemak, violentziaren tabu hori onartu behar zen, ala bastertu egin behar zen, zergatik ez lehen, zergatik ez orain, dena zen eta edo ezer esan eta, eta bestaldetik handa hemen da onertzeko puntu klabea, edo dana da zen estatua edo ezer esan estatua. Prozesu hau Imanol Muruaren, azken liburuaren arabera ulertzen denik edo bere gandik ikasi dut berarekin lan egin dugu azkeneko bere liburu horretan berarekin egonitzen ere, anren hon egon zegoenean. Eta beragandik jasotako informazioa daukat nik hemen ibiltzen dedana. Zia honetan, Otegiren elkarrizketatik gertatzen den nozio klabe bat dago, unilateralismoa. Aktuatu behar dugu unilateralki. Eta Otegi berarentzako hau izan zen faktore erabaki horra ditzaten dio berak. Dezaten du, benetako iraultza politiko eta mentala esaten du. Zergatik, nik niretzako hau iraultzailea bada arrazoi nagusi horregatik. Usten dalako alde batera beste handi, el gran otro, estatuaren beste handi hori alde batera usten dalako. Lehenengo usten da, eta bera, gure beste handia, nire bera, eta izan da, etak ingo zituen milagroak, etak salbatuko ginuzen, narzisismo horrekin bizi izan gera, esan zuten arte, amaitu da eta. Baina gero baita ere, estatua espainolaren mende balden bagaude, beti egongo gera, bere mende, bere reakzio behar ez ere egiten duten. Eta nola bait, unilateralismoan esanai sakonan eretzako da esatea estatuari zuek ez dezute gure bizitza erabakiko. Hori eretzako benetan da iraultzailea, porque nola bait, Patxizabaletak ere esan zuen, ez burruka armatu uste aldaketa Kopernikanoa izango zela. Baina niretzako beste handi hoien ondoratzea, hoien porrota, nik uste izan da gure belaunaldiko esperientzia oinarri-oinarrizkoa. Bai religioan, bai kulturan ere, bai beste bizitzako alorretan, eta politikan ere, nola bai beste handi batek salbatuko gaituela. Agirre niretzako zen Amerikanoak, edo salbatu, edo dependitzen degula, nola bait beste handi hoien hoiek alde bateratzea niretzako hor dago momentu iraultzaile bat, iraultzailea pentsakeran eta iraultzailea gure inkostienteko desioaren gan. Zer desiatzen degun, zer ez degun desiatzen, eta ustea desiatzea gure estadu horren beldurra edo desiatzen. Hor dago niretzako aldaketa bat sakona, eta horren inguruan hitz egin nahi dut zerbait. Imanolek diona da, bere zeren prozesonen azkenengo laburpena da, militarki galdu edo utzi egiten da politikoki transformatzeko, politikoki irabazteko. Niretzako formula horrek, ondorio handia ditu, alegia, usten diozu alor batean galtzen, bestean transformatzeko, bestean irabazteko. Utsi ingotet hori zera. Zein zentzutan berriro zer gertatzen da aldaketa horrekin? Niretzako gertatzen dena da berriro da, hegemonia motak, nahi badezu, hegemonia artikulazio desberdinak berriro nolabait bilakatzen dira. Bilakatzen da publiko internazional baten aurrean parte hartzea. Eta bilakatzen da kanpoko hirugarren partaideak izatea. Irlandako kasuan edo Kolombiako kasuan,
tartekaritza internazionala oinarrizko izan da, Espainiak etzuen nahi inolako tartekaritzari, jakina. Baina estatuen arteko zarea, Castelsen espresioa da, bilatu izan dute bai Irlandan, alegia zan Irlanda, Amerika, nola bai estatu zare batek, ezker abertzaleak eukizuan, azierto handia, mediazio hauetan, Blair eta bar sartzeko. Eta orduan egontzan alako kanpoko tartekaritza horrena, beste gauza bat egin zuenak ezker abertzaleak, importantzia eman diskurso berari, diskurso beraren garrantzia konturatzea. Alegia, ez da alaberdin esate, hau terrorismoa da edo hau konfliktoa da. Eta hain zuzen, olako burruka egonda hor. Kasu batera, orantxe aipatuko dizuet New York Timesen ze kasuaren ez. Orduan, hauteskunde hauek etorri ziranean, gure belaunaldi puntua hauek itzean nahi dut, gure belaunaldiaren zakonik uste hauteskunde hoietan zegoela implizitoki bilduri botua emanala ez, implizitoki azpiko mezua zan, egoera honen akabera izan behar du politikoa edo amaitu behar du honek terrorismo kasu bezala. Eta nolabait botoa ematea esan esatea, hau azkenean gure belaunaldi entzeko prozeso edo mohimendu edo historia politiko bat izan da ez terrorista bat. Edo duan botoa emanak barruan zaukanalako autoprofesia bat. Botoa emanaz nolabait konpondu egiten zan. Botoa ematekin esaten dizuegu, ez dugu nahi terrorismoarekin jarraitzea, baizikan politika egiten jarraitzea. Eta nola baita nik uste gola ulertu zala alde horretatik. Baina aldaketa honetan nik uste beste eje batzuk, hau ikusteko izango litzake, nola baita gogoratu zaitezte hori indala, labost urte gertatutako zera, haiek, zamengo kofianan, etortzea, eta haieteko zera, Bruselako deklarazioak, hemen laun nobelzari barne zirala, nola bait izan zen antzerki bat, kritikoak zioten bezala da, antzerki utza, horretzegoen beste zerarik, zen teatro bat, parodia bat. Eta ala ere, ze garrantzi izan zuen hori apuntatu nahi nuke. Nolabait, ekintzatik representaziora pasatu zen. Politikoki representazio importantea dela, sakrifizio komunidade batetik antzerki politikora pasatu zen nolabait. Estatuaren bakegintza negozietatik bakegintza virtualera. Bakegintza virtuala, hori da Whitfield honetaz idatzi duan idazleak eta Imanolek ere onartzen duan. Nolabait, etzan bakegintza erreala izan. Izan zen gauza antzerki bat izan zen. Etzeguen inolako bakeakordio formalik, baina internazionalki nolabaiteko bakea lortua zegoen. Komunitate internazional hori bihurtu zen beste handi hori. Gure benetako publikoa nolabait kanpoan dagoela onartzeari. Bueno, New York Timesekin sartu horretik, unilateralismoaren arazoak badu soberania nola ulertu ondorio zuzena ere ez. Estatu nazioen soberania ez da desegindu, baina hasierrek ere onartzen zuen gero eta gehiago dago gizarte globalizatu ora, transferitua, gero eta gehiago dago forma supranazional hauetan, Brexiten historioa da horren kasu nabarmena. Orduan galdetu dezagun kasu honetan, nolabait gaude proposatzen diferente pentsatzea, diferente ikustea gure realitate sozial, politiko, kulturalak bakegintza honetan. Gauzatu altzan bakea. Galdetzen badizuenik, bakea egin aldaukago Euskal Herrian. Zer zango zendukete? Bai ala ez. Ez dago egina bakea, badago egina bakea. Hau da, neurri handian esan dezakegu diskurso berak ere gauzatzen duela realitatea. Hemen gertatu zanean, etzan egon ez negoziaziorik, ez bake prozesurik, ez konferentziorik, ez mediaziorik, ez da konfliktorik ere.
nazio, estado-nazio, getzuan anartzen hemen konfliktua zegoenik ere, eta ez eta haren amaierari, por supuesto, Espainiako gobernuaren zan. Baina Espainiako medioetatik alegintzen bagera, medio internazionaletan, zein diskursotan deskribatzen zan gure realitate politikoa. Aipatzen dute bake prozesua, etaren amaiera, edo oraindik euskal terrorismoak inari dira. Mundu handia, mundu txikia, mundu handitik mundu txikia nola ikusten dan zan nire itzaldiaren titulua eta hasierako galdera. Ba, mundu handitik nola ikusi zan hemengo bakegintza. Hemen dago New York Timesen kasua, provokazio bezala jarriko dizuet, eta haber zer esaten dizuten zuek. New York Times da, dakigun bezala, mundu globalizatu honetako egunkari ikurra. Da, Euskal Herriataz asko hitz egiten du, Bilbo zala, baina Euskal Sukaldaritzaz erreportaia, horri osoko erreportaiak egin ditu azken urte hauetan. Horrein dela parodia deukizuan bat. Baina baita ere, lehen 2014ko urrian, eukizuan editorial bat, titulatua lehenik eskoziarrak orain katalana tituluarekin. Eta hau zion, linea hau zion. Abogatze zuen nola Espainia katalana utzi bertzien erresuma batuak eskoziarrei permititu ziena. Pentsa, guau, ze peligroso dan Espainia nintzeko New York Times azten danien, zaten kataluniak erabaki berdina dakute. Baina editorial horretan zegoen lerro hau, euskal separatistekin egondako gerra luzea amaitu zen bi alderdiak negoziatzen erabaki zutenean. Negoziatzea erabaki zutenean. Euskal Herriko gerra amaitu zen. New York Timesek zionau bere editorialean. Zein da zuen reakzioa? Inorientzia utza zen hau. Ez jakintasun utzarek, amiko gertakizunak ez ditula ezer ezagutzen. Imanolek hau irakurri zuen ean ezan. New York Times, nola posible, amen. Horrenik, agarra jotzeko asinitze, eta zer New York Timesek egia balden badu. Hada, provokazio bezala jarri liteke, baina agian badago sustantziak asko gehiago provokazio oneri. Gero Blair berak idatzi zuen artikulu bat, Euskal Bakea, izenpean, esanaz Espainiako estaduari horrendik faltazitzaiola, Pakiau erabat amaitzeko presoekin ganako eta hori gertatzen dara konflikto guztietan, ez ere ez dan egin. Baina nire provokazioa da, hause, zer gertatuko litzateke New York Timesen arrazoia balu eta Euskal Gatazka funtsian konpondua dagoela. Alegia, norena da azkenitza, hau erabakitzen, Estatu Espainolarena, ala unilateralismoa, Otegin entalderen unilateralismoak New York Timesen ikuspegiakin bere ganatu behar luke. Alegia, nordu botere gehiago internazionalki erabakitzeko zein dan Euskal Gatazkaren egoera. Madrilek ala New York Timesek, jarritzen den ere provokazioarekin. Nori dagokio eta nor nahi dugu izan dezala arrazoia. Euskal arazoa terrorismo diskursoan definituko duenak, ala urrutitik, baina Gatazka amaitu dela dioen egunkoari diskurso egile erabaki horrak. Funtsesko eduki politikoa dira batzuk eta egunkarietan izpilatzen diren representazioa bestea esango da. Pentsatu preso bat zaude ez. Preso bat erizati zu Euskal Gatazka amaitu azego New York Timesek esan dualako. Baina errealitate politikoaren eduki diskursiboa serio harturik eta ikuspegi global eta bertakoen arteko nolabaiteko paralax efektu orain aipatuko dut hori. Kontutan harturik unilateralismoaren ondorioa izan liteke New York Timesi arrazoia ematea des espainarrari. Alegia, zeinek usten badiogu Espainiari erabakitzea gure asuntua terrorismoan jarraitzen duela eta ez dala amaitu, eta ez dala amaituko ez dakiko noiz arte eta bat, ala unilateralek esaten dugu, bai, badaude presoak aldegin egin behar dara, baina funtsean gure Gatazka
konfliktoa bezala amaitu zen, geuk amaitzea erabaki dugulako, amaitu dugu, gure zer egin da, eta New York Timesekin ados galdea provokazio bezala gero zuen galderen zai gelditzen naiz. Nolabait mundu handia, mundu txikiaren arteko zera bazken batean, badu alako nolako harremana izan behar du. Banik, esango nuke dela nolabaitiko harreman paralaktikoa. Paralaks badakigu zer dan. Trenean zuazenean begiratzen duzu zelaira eta zu mobitzen ari zeran bezala mobitzen dihoa ikuspegia. Paralaks harremanean nolabait da percepziozkoa, posiziokoa, eta ez da sustantiboa, ez da gauzaduna. Eta nolabait nik uste mundu txiki eta munduaren handiaren artean ere euskaldunok paralaks batean gaudela, eta ez da ja bipoloen arteko posizioa, edo ez da sujetua eta objetuaren arteko harreman, da gauza baten barneko haustura nolabait. Tentzio norberarekin ezko inzidetzea, paralaks hori. Eta ikuspegi desberdinen arteko barneeten hori. Hori da azken batean eramaten deguna paralaktikoki. Eta geure identitatean ere paralaks hori ematen dugu. Egoera batekin ezin erabat identifikatu izan. Geure barnean daramagun eten hori beti aldatzen ari geralako eta batez ere kanpoan da barruan gabiltzanean, kanpora joan itxera etorri, efektorren zera hori beti daukagu barneeten hori, ezin identifikatu izana gaudelako mugimendu horretan. Outsider gera kanpoan eta etortzen geranean ere outsider sentitzen gera. Sujetoa badu pasibitate hori paralaz objetoaren desioaren men desioa zer da paralaks efektu bat. Ikusten dugu mobitzen atsegin garri, desiragarri zaitan objetu bat eta nolabait tensio horretan jartzen gaitu, paralaks hori hor sortzen zagu ez. Diferentzia minimo hori non lehen gauza bat zana, de pronto beste gauza bat bihurtzen da, enamoramentuan bezala. Ez errez da aldatu, baina de pronto enamoratzen zera eta beste mundu bat ikusten duzu. Efekto minimoa, gauza dana berdin-berdina da, baina efekto minimo horrek, diferentzia minimo horrek, erabat aldatzen dizu. Desioarekin ere olako zerbait gertitzen da eta sujetoaren mugimenduak. Badago estudio ezagun badan Levi-Strauss-ek Wenbago artean egin zuena eta nolabait hau ilustratu lezakena ondo. Daude tribu batek dauzka bi erdi Wenbagon, goikoak eta behekoak. Eta goikoak eta behekoak beren zera representatzen dutenean, zirkulo batekin representatzen dute beren herria, hemen ere egin izan den bezala, baina goikoak representatzen dute bekoak beste zirkulo bat barruan dutela, eta bekoa representatzen dute goiko eta bekoen artean marra bat dagoela. Dira, bi representazio desberdinak, goikoak eta bekoak egiten dituztenak. Zirkulo bat beste zirkuloaren barruan, jodezagun, hau izan liteke metafora bat, Espainia nola ikusten gaitun euskaldunak, gera diferente baina barruan gauden beste zirkulo bat, edo euskaldunok metafora izango litzake gaude Espainiarekin, baina beti linea bat dagoela. Orduan, hor dago ez da relativismo kulturalismo bat, baizik bi ikuspegien arteko antagonismo hori, konstante hori, nola baiteko bizagra traumatiko bat, gauza berdina diferente ikusiko dute goikoak eta behekoak guen amagon. Hor, ikuspegi batetik besterako salto hori da erreala, esaten duan alakanek. Hori da erreala, antagonismo disolbatu ezin bat, inolako simbolismoak ezingo duena deskribatu. Eta beti hor dago, eta beti realitate berdinean gauden bezala, baina batzuk eta bestuk, erabat diferente ikusiko dute, ez dago modurik batetik bestera salto egiteko. Hori da Levi-Strauss-en, da diferentzia minimo hori, baina antagonismo totala. Da ukazioaren ukazioa zentzu horretan. Perspektiba aldatu zera. Nik uste ezkerra bertzalearen unilateralismo konzeptu hori hori zezan. Diferentzia minimo bat, baina erabat aldatzen duana realitatea. Zer ma gehiago daukat ditzekituko? Ordua da ez?
bukatzen. Bueno, ba, hor arkitektura politiko baten zera, nik uste aipatu du lehen loreak, ni neukitinen posturak eta Rubarde Ventosenak eta aipatu nituen etaren hautzea, nik uste hor edo soberania, edo independentzia de estadua, zemateraino soberanian edo post-soberanian, kitine post-soberania batera iristen ari gara, zemateraino herri batek bere soberania mantentzeko behar duen estadu bat, kitinek ez du erabat derri horreko ikusten soberania mantenitu ditekela estadu batega esaten du kitinen horri baten. Hor badaude postura desberdina berak ikertu izan du hau luzaroan, bai Katalunian, bai Eskozian. Niretzako hor badaude posible desberdina, niretzako agian oinarrizkoena da komunidadea gai izatea plataforma bateratu iristeko, zentzu komun hori iristeko, hori da Agirrek eta Prietok neurri batean beste inopoina areago eman zutenak. Orduan, konklusio gisa niretzako pentsamentuaren beharra esango nukenik, pentsamentu berri baten beharra zein importante dan movimendu politiko bat entzeko eta bertzaletasunako, pentsatu eta ideiak eta erabakiak berriak behar direla. Eta niretzeko pentsamentu abertzale klasikoaren ideia zenbait kuestionagarria direnak eta azkeneko movida honek unibertsalismoa kuestionatu dituenak dira zein nolako borrokak eta ekintzak egiten dutena da areago finkatu lehengo sistema zarra. Kosiente izan behar du ekintzailea, bere ekintzarekin, bere borrokarekin ari zera sostengatzen sistema zaharra. Eta hori da azken batean, etaren borrokak zemateraino zan Estatu Espainolentzako erregalo bat mantentzeko zuek terrorista zerate, honek ez du legitimitate internazionalik, abar. Hori izango litzake puntuan eretzako, pentsamentu zahar klasikoaren kritiko izan berdegunak edo berkonsideratu edo berpentsatu. Beste da antagonismoa harremanak, da antagonismoa ez da kontradikzioa bakarrik edo diferentziak. Bat da pentsamentu desberdineko borruka, bada, baina harreman antagonikoa da harreman erabat bestearen existentziak nire existentzia ukatzen duanean, orduan beste hori erabat deusestatu behar danean, nik sobrebitzen zik. Antagonismoa ez da kontradizio bat bakarrik. Ez da antagonismoa da, zenbateraino harreman antagonismoak jarri izan ditugu abertzaletazo munduaren baitan, eskerrak, PNV-ek. Antagonismoa sartzen baldin bada abertzale zean, orduan nik uste jai egin du abertzaletazunak, porque gera erdiak eta barruan antagoniko jartzen bagera, hori izan liteke beste pentsamentuaren errore handi bat. Bestean eretzeko da, sakrifizioaren zenbateraino bihurtu gendun, bihurtu ditek fetitxe bat, superegoaren mandatu bidegabea, masokismo bat. Beste gai bat izan diteke ideia bastertu garrekoa, puritanismo ideologiko bat, zenbat aldiz erorik gara, adibidez, erakundeetan ezintzen parte hartu, edo puritanismo sozialean. Nik, eskotan betzan du izan dut, eskerra gora ino, azken urte hauetan, zabor bilketari eman dion lehentasun, esematera ino dan, sintoma inkostiente bat, eskerra horren puritanismo batena, nire sospetsa da. Hortan, niretzeko pentsamentu berri baten garrantzian, azaldu dan bezala, unilaterismo kasu honetan, modu bat ezateko izango litzake etaren belaunaldiko entzako igual zentroa izan da borroka eta destrukzioa, baina zentzu honetan badiuren da pentsakera jarraituaz, destrukzioa baino pentsakera balio garriago da berak ezaten duena sustrakzioa, alegia ukazioaren alde afirmatiboa. Ez ja frontalki oposatu zera baizikan sustraitu lehengo mundutik baliogarri zan eta forma berri bat eman. Gauza askotan nire belaunaldikoak egon gera behartuak nola baiteko deskonbertsio batera,
religioan azita beste mila gauzetan. Deskonbertitzen bazera ez du esan nahi zuk lehen zerena erabat galdu egiten dezula. Esan nahi du bizidezu lehengo mundua kristauarena edo humanismoarena edo euskal abertzaletasun mota bat edo euskal kultura nolabaitekoa. Ez dezu galtzen, baina bizidezu beste modu batera, deskonbertsiotik. Orduan, deskonbertsio hori da nolabait, sustraitu egiten dezu, lehen ian konbertitu zeinan esperientzia hartatik, sustraitzen dezuan baliogarri zena, baina gaurko egoeratik bizitzen dezu zera hori. Schoenberrek adibidez, sistema musikal berria proposatu zuan ean, sustraitu egin zuan lehengo sistema tonala, ez eliminatu, sustraitu. Nazionalismo hogeita bat mendekoak ere nola baitean sustraitu egin behar du hogeigarren mendekoak egin zuena. Abertzaletasunak, Agirrerenak, Etak egin zuena nola bait sustraitu post irautza ordenak ez du ukatzen hasierako biolentziaren beharra. Haren negatibitatea sustraitu eta ari gorputza ematen dio gaur egun. Baina burrokatik beste harreman hegemoniko batzuk artikulatuz. Niretzako harreman hegemonikoak artikulatzen asmatzea hor dago pentsamentu berri baten, politika berri baten, algia zenbat eta nortasun edo autonomia gehiago, interakzio gehiago sortzen duela. Ez dala hau muga bipolar bat, populismoak egiten duan bezala. Ez da gauza bipolarki antagonikoa. Ez dira derri hor behin betikoak, diferentziak. Hor hegemonia harreman horiek Gramsciren zera jarraitu gazez. Eta sustrazioak ez dauka burrukaren efekto posible hori sistema zaharra aregoatzea. Unilateralismoa bezala diferentzia minimo bada zentzu horretan. Zentzu horretan nik uste badauka errepikapenak badu zentzu Kierkegaarden errepikapenak. Zizek esaten du Lenin errepikatu, Leninen erabaki ura ez gaur egun ordungo kontekstuan edo ez gaur egun ordungo erruak eginik, baina erabakiaren zentzu irautzailea ora mantenituaz danik zentzu horretan etaren hasierako momentu irautzailea ere, eta gera hasieran beste handien kontrako movimentu bat izan zen horri batean. Eta getzuan hasieran, etzan ekintzaile amorratu, horiek ziren egikoak. Eta hasieran, etzuan nazionalismo aranista edo zeraren, etzuan zertarako nahi. Zaten, gaude mila bertzio da, hirurogei hamarkadan gaude, ez gaude hauetan hamarrek, ez gaude gerra zibiliko egoeran. Eta esaten zuten euskal kultura, euskal historia, ez dugu nahi zera, nahi dugu gaur egungo kaletako euskeria eta zera. Beste handioiek, eta irautzailearen errepikapena gaur egun zer ezigetuko lukeen fetitxea iekabe, zentzu horretan nolabait abertzaletasun honek izan behar du deskonbertsioen ondorengo gauza bat. Nik Bilbon arkitu ditudan kristaurik radikalenak, interesanteanak izan dira ateoak praktikamente. Bai ateoklasikoak, Aresti, Oteiza doiek, baina baita ere jesuita irautzaileak funtsean ateoak ziren. Alegia, eleiza jutea, errezatzea, bat garrantzik ez diotena emango, berezi zuan lasana pobrei laguntzea hauek, erradikala hauek, nola dira, Jakuria eta Arruperen zera hauek, zira nola bait ateo eta benetako kristau, kristau benetako izateko ateo izatera iritsi bertzela. Zure aita Oteiziar interesantienak, badiola eta hauek, Oteiza hil zutenak, baina gero berdeskubritu zuten. Nolabait, nazionalismoak ere behar du deskonbertsio alako bat, bere barruan harreman paralaktiko hoiekin zeure buruaren gustura zegoen, eta zentzu horretan konbertitzen da post-abertzalismo hau gazarik interesantiena, eta mundu global zetu honetan. Bai. Arazoa da eundaka horri alde eta ordubeteko itzaldia hitz batzukin erantzutea edo planteatzea hainbat galdera, ez? Arazoa hori da niretzat, ez? Baina, bueno,
gauza bat, planteatu duzunean, eta bakea egina balego, provokazio gisa New York Timeseko zearekin. Claro, hor dago piroteknia intelektualaren arriskua, ez? Nire ustez. Hau da, eman dituzun, arrapaladan eman dituzun erreferentzia, gogoeta, konzeptu zerrenda horretan, galduta gabiltza. Hau da, bakoitzari desente xehetasunak egin behar goben izkioke nahiko bagenu sakondu, eh? Beste handia hitz egiten danean, hainbeste gauzekin, ez? Eta ni daukaten zure obrarekin, nire neurrian ikasi dut, zure obra jarraitu dut, daukaten arazoa da ez ote dauden, hain justu galdera hau, ja horri lotzeko, galdera hori da? Osa, bakea egina daukagu edo ez daukagu, hori da dagokigun galdera? Edo galdera beste mota batekoa da. Eta erantzungo diot, nolabait esateko, eh? Azken eta zure tesien aurrean, artean dagoen, nik uste, pisu handia daukana. Hau da, lehen eta harren rebendikazioa nolabait esateko. Lehen eta ura antiegikoa eta etzan ekintzailea eta nahi zuen patu tragiko horretatik atera eta ematen du gogoeta talde bat zela, ez? Baina hain justu planteamentu horretatik, 10 urte edo iraun zuen bilakaera batetik, gertatzen dena da, ateratzen dena da, justu patu tragiko horren gauzatzen muturrekoa. Sekulan, gutxinez gure belaunaldiak eta bizi izan duen harrigarria. Beste lekutan, 10-15 hogei urtetan bideratu zen konflikto bat, hemen 40 urte edo, 50 urte iraun duena. Orduan, nire ustetan, egiten duzun salto hori, hau da, lehen eta gero hemen pasazaigu, konflikto bat izan dugu, eta orain beste gauza batean gaude, benetan inozoa da. Benetan inozoa da. Bakea eduki ez eduki noski salto kualitatibo bat eman da, nabarmena eta funtsezkoa, beharrezkoa, espero genuena, eta hori dena, hori bistakoa deu. Baina gai gehiegi, iturri sakon gehiegi daude azpitik eta ondorio larriegi gehiegi ditugu, gure gain eta gure gazteagoen gan eragina izan dutenak, piroteknia intelektual hauekin gainditu ahal izateko. Ez hori da nire impresioa, ezin dut argumentatu hainbat gaien inguruan, ez? Baina impresio hori da, ez? Egiten da, olako saltu akrobazia bat, esan ez, lehen eta hori errebendikatu dezagun, eta bitartean gertatutako guztia, horrek duen implikazio guztiekin, ez bakarrik sufrimentua eta hau eta bestea, baizik eta gutaz esaten duen guzti horren gainean zer. Eta benetan esango izut, ez dit balio modazko kontzeptu horien erabilela nire ustez friboloa. Egiten dena oso modan dago, badakit, ez? Egin dizakegu hemen dozena bat kontzeptuen zerrenda edozein izlarik manejatzen duena, bestela ez da zer. Baina hor, nire ustez galdera gaizki planteatu daude. Ez dakit. Bueno, nik, hau da, mundu handia, mundu txikia, mundu handitik, New York Timesek hori akurtzen dien, gobernero esaten dit, Euskal Gatazka komunduta dagoela, pakea dagoela Euskal Herrian, hori da mundu handiak esaten didana, New York Timesek erakurtzen didana. Hemen, ba, ez dago pakea, jende gehian, ez gaude pakean. Orduan, mundu handia eta mundu txikian kontrastean,
ikuspegi hori zen nire arrasko egiten zeat galdetzea pakea daukagu, alez daukagu. Daukagu, urduan hortitxe dago, nire itzaldiko titulotikan hori eskatu zait, orduan hori ekarri dut. Uste ez dagoela tokiz kanpo galdetzea pakea daukagun, alez daukagun. Eta, zuk izaten dezun frivolidade dozera hori, hau da, ezker abertzaleak unilatismoaren kasuarekin erabakizuan eta bere burruka amaitu egin bertzuela, gaur beste goera baten gaudela, hori da gaurko egoera. Zuk irutzen bazaizu hori ez dala gaurko realitatea eta hori pirotekne dela, hori da gaurko realitate politikoa, eta niri irutzen zait ezker abertzaleak horrekin duana, benetan irautza pentsamentu mailan dagoela eta intentatu dut aztertzen zergatik handan hori irautza, hain zuzen unilateralismoa onartzeak suposatzen duelako beste lehengo premisa intelektual batzuk bazterrean ustea. Alegia, importanteago dala burruka armatua baino, importanteago dala unilateralismo, edo importanteago dala representazioari garrantzia ematea negoziazio formal bat baino, estatuk ez dualako nahi. Importanteago dala, estatuari mende ez gelditzea, zer, hoi dana dira realitate, oinarrizkoak ez dira piroteni intelektualak. Hoi dira gaurko ezker abertzaleak eta bere meritoz egin dituenak, eta niretzako hori da intentatu detena zer egitea. Gaizki edo ondo egin dedan, hori beste gauza bada. Eta lehenengo eta rebindikatzea, hori izan da nire azken momentuko ohar bat beste 40 aurrean. Nire iruditzen zait, etaren hasierako momentu iraultzaile aura dala oraindik ere da paradigmatikoa, etak bildu zituenean batera, bai herentzia marxista, herentzia kristau herentzia, herentzia nazionalista, bildu zituen sujeto politiko berri bat sortzeko, baina lehen hartu zituen herentzia horiek guztiak sutraituaz baita ere. Ber eginaz, hartu zuan nazionalismo aranaren gati, baina erabat beste modu bat emanaz. Edo hartu zuan herentzia kristauko personalismo muniaren edo, baina beste zera bat eginaz, nahastuaz, beste zera egin. Orduan hor, horre sortu zuan koktail berri bat, sujeto berri bat, niretzeko aura interesantea, niretzeko gero etorri izana, Etxebarrietarekin, eta abar hori aztertu izan denik luzaro, liburu baten baino gehiagotan, niretzeko sujeto tragiko ura, ba hori segertatu zan, eta nik ez dut inoiz violentzia ura nolabait ukatu edo ez dedaren zentzua ukatu edo ez zan aurra terrorismoa izan zan egin hon. Baina iruditzen zat begiraturik zer gertatu den historian, violentzian mota ura, beste premisa intelektual dizberdin batzuk egon izan bazidan, adibidez Benjaminen violentzia divinoa ziona, beste mota bat, edo Lacane gartu zuan postura ekintzari buruzkoak eta konstiente izan baginan, hau da intelektual baten zer egitekoa da, alternatibo horiek presentatzea da niko horiek aurkeztu izan dituz hemen nire liburuetan, baina zentzu horretan ni ez naiz ari esaten etaren gero gertatu dena, gero gertatu dena dedikatu dizkion ni liburu osoak adibidez Itziarko zerarena, eta Itziarko nire zeran hemen aurrekoak esan dit, nik ez negoela zera, mehenik Itziarko kasuan oso barrutikan bizi izan dituen kasu haiek, bai hildakoenak, bai etakoenak, nire lagun intimoa dira etako haiek, nin neuk etan intentatzea sartu nuan orduan lagun zeran dituen, nire esatia ez nuela inundan sartu, irutzezat nire arazua izan da etaren urbilegi egon naizela, barruegi egon naizela, nire gan gehiegi gehiagin natibo bihurtu nitzala, neuk etako jende hauekin urreegi ezagutu ditulako, beraiekin egon nitzalako, nire lagun intimoa ziralako hieketakoak ez. Eta dispuesto nagoen, etan egotea, idazle batek inoiz ez duan egin beharen teorian, antropologo batek ez behintzat. Eta, hau da, irutzezat, elkarri irakurtzen diogula, geure eratara, eta askotan irakurtzea da, misreading ez den ingles, gaizki irakurtzea, danok egiten dugu hori, baina ni ez nahiz rekonozitzen zuk edo zuek esan dako zer horietan, zuek nire burua defenditu behar dut ez. Beste galdera bat, badeo mikrofona?
Bai, bai. Bueno, eskerrik asko, Joseba, aitortza nire interesgarria iruzat erabat, baina galdera pare bat egin nahi nizun edo bentsak gogoeta bat. Aipatu duzu, zure iritziz, bi momentu historiko edo aipagarri daudela azkeneko urtetan, bata Agirre lehendakariaren garaiura, eta gero ere bai Ezkerra Abertzalearen gogoeta azken urtetakoa, ez? Nik baten bat edo faltan bota dut, gehiago egongo dira ere bai, eh? Noski gehiago egongo dira. Baina nire ustetan Ezkerra Abertzaleak azken urteotan egin duen gogoeta dator bi gauza importanteatik. Bat, Ibarretxe lehendakariaren proposamena, erabakitzeko eskubidearen inguruan, hori izan da niretzako Ezkerra Abertzalearen porrota erabatekoa, bere espilu aurrean ikusi duelako badagoela beste modu bat egiteko, eta biolentziak ez duela inora eramaten, eta hori uste dela sustraia edo horren azpian dagoena, ez? Gogo eta horretara eraman duena, alegia biolentziak ez duela inora eramaten. Eta baita ere beste gauzatxo bat edo aipagarria iruditzen zaidana, eta da Lizarra Garazi garaia ere bai. Hain justu, abertzaletasuna, eta ez bakarrik abertzaleak, bestelakoak ere parte hartu zutelako prozesu horretan, nik uste herri honetan ere bai, mugarri importante bat izan dela. Eta bueno, besterik gabe aipatu nahi nituen. Mil esker, oso ondo bai. Erabat ados nago bai, ekin. Ibarretxeren proposamenaren kasua da, ejemplo bat, zenbaterain ze azkar aldatzen degun, edo orain Ibarretxeren proposamen aurra ematen du Kataluniako berdina dela, edo Katalunen aurre pauso bat izan txala, begira nola aldatzen geran. Orain Ibarretxeren hori da ejemplo hon bat, eta bai, jarri ditut bi hauek ejemplo bezala, pentsakera nola aldatu daiteken eta aldatu beharra dagoen abertzaleen bere baitatik nola duen beharrezkoa. Baina bai, oso nagoa doz esan desunakin, mil esker bai. Ikastaronen nahietako bat da gerora begira abertzaleok zer edo nola jokatu edo nola gure pentsamentuari lagundu. Eta zentzu horretan, itzaldi guztitik, gauza bat iruditu zait aipatzeko modukoa, esaten duanean desnaturalizatu pentsamentua sortu behar dugu, baina esaten du desnaturalizatu, pentsamentu berria sortu, baina aldi berean, sustrai batzuk gorde behar direla, edo zera batzuk, gaizki ulertu ez badut, zera batzuk gorde behar direla. Ordan, hori da galdera injustu. Zer gorde behar dugu iraganetik berrira joateko? Zer da, ik ikusten duana ezinbesteko gure historia hurbiletik, zerk balio digu bizi izan dugun horretatik aurrera egiteko? Eta hori, sujeto politikoak, sujeto ekintzaileak, bere esperientzian lehengo euskal kulturako, abertzaletan euskal burrukako zera horiek, nolabait, sustraitu esaten dedanean nik uste ulertu behar dela lehengo esperientziatikan gaurko egoerara, gaurko Europan edo hemengo borroka politikoan, zer norberak hori edo talde politikoak aukeratu behar du hori edo egin behar du sustrazio esforz hori. Da, edo zein artistak egiten duan bezala, lehengo tendentziak, lehengo autoriak hartuko ditu eta sortzen du bere obra horren inguruan, elementu horiek, iturri horiek daudela, ez dakit. Soño jole bate gaurko zera Kepa Junkera joko du hartuko ditu trikitixakoak, baina ematen dio beste forma bat, ez? Edo bertzolariak hartuko ditu lehengo. Horda nola bait, ekintza politikoan, pentsamentu berria hain zuzen hori xe da. Nola bait, momentu batean, diferentzia dana edo antagonikoa dana beste momentu batean aldatu egiten da. Eta gaur egun izan gitezke kontrakorra gure zera, baina bihar egun egoera alderantziz. Ibarretxeren zera bezala, orain dela amarrute Ezkerra Abertzaleak zuen zera jakina Ibarretxerekin, eta gaur erkitzen da, igual asko zurrerago, edo iruditzen zaio baliagarriago Kataluniako egoeraren antzeko bat hemen sortu dedin, jakina inukenik zer pentsatzen duten orain, Otegik eta bar, Ibarretxeren orduango propuestas, ez?
alegia aldatzen, mugitzen joan behar dela, eta hor dago momentuan egin behar da erabaki egoera ikusi, aztertu, analizatu, lehenengoetak zer egintzuan. Egon ziren 8-10 urte estudiatzen Bilboko talde hau, irakurtzen, estudiatzen euskal historia, egon ziren azterketa zera batean proposatu aurretik etaren koktail hori. Alegia, analizatu egin behar dela, aztertu egin behar dela, pentsamentu dela klabe gauza askotan, modu berri batera formulatzeko, eta hori momentu bakoitzean egon diran komponenteekin, egon diran historiekin ideia horiek, eta erabakiak, hori da, ez da bakarrikan pentsatzea, erabakiak hartu behar dira. Orduan, ez dago ez, baina gure oinarrizko zera dira, baina gure euskerak, gure hemengo historiak, hemengo erentziako zerak, ezin dugu ukatu zer egin duan hemen nazionalismoak azken mende honetan, eta sozialismoak, euskal talde guztia. Orduan, bertako lekua, hau da, Ruber de Ventós baten ikuspegia bera dago Katalan independentziaren alde ez nazionalista bezala. Baizikan, estadua dalako modurik egokiena gaur egungo flujo historikoak, ekonomikoak kudeatzeko, bertatik izango litzakela honena esaten du Ruber de Ventós. Gordoan zentzu horretan, ez da estaduaren nozio betiko bat edo nozio da, gauza, konbergentzia bat. Neurri horretan politikoak egin behar du egoera aztertu eta egokitu hortara, baina ez dagoela absoluto ideia absolutorik, ez estadua edo zerak salbatuko gaituena zeratik. Hori balden bada, komeni dan instrumentua gure nortasuna, gure euskara defenditzeko jongetezen horren bila, baina estaduak ez dizu, da, ni Nevadan bizina, Nevadan dago estadu bat, Nevadan dago estadua. Guretzeko hemen estadua da, izpat la hostia. Ba, apetzatu ni aztena izena Nevadan estadua, ez du esertarako balio, estaduaren konzeptua, daude 50 estadu, estaduak, Aidahokoa estadua eramaten zuen izan zen, zenarruza, euskal hartzai bat, ez abogadua, edo nik edo, zu abogadua, ez ni hartzaia naiz, hartzai bat, retxero bat. Estaduak ez du esertarako balioan, izango da arma nuklearrak edo ekonomia edo zera, baina eta guretzeko estadua bihurtu da, baita ere hitz eta estadu espainolak edo inglesari gara ikusten zen. Alegia oso errez mito bihurtzen ditugu gure konzeptuak. Eta ez du esan nahi estadua oinarrizko konzeptua dana gaurko politika modernoan. Baina badaude estadua, daude quasi estadua, daude soberaniak, modu desberdina daude orduan hori. Importanteena agian dala komunidadearen ikuspegi desberdinak barne antagonismo batik gabe iltzea. Eta gure kasuan hori izan da arazo handi bat ez. PNV eta Ezkerra, sozialistak, nazionalistak, nola bai inkapazidade bat artikulatzeko harreman hegemoniko hauek Gramsci nahiko lukeen bezala. Hegemonia artikulatzea ez du esan nahi du posibilitate gehiago, baina artikulatuaz, eta zentzu horretan, ez geha Europatik ies egingo, edo ez dugu ez dakit, estadu ejertzito batekin montatuko, 19. mendean, esan, nolabait, hor daude, orduan, ezin da esan, baina gure tradizioan dira, gure hizkuntza, gure legeak, gure ohiturak, gure memoriak, gure bertsolariak, gure sukaldariak, gure lurra, orduan, hori geralako, herri marginal bat geralako, sufritu ditugun zerak ez orduan. Ez dago hor gauza general, hori aktorea berak erabaki behar du, zein dan hor, movimentua berak erabaki behar du ez. Azkenengo galdera, moindakau tarte ez? Bai, orain arte nahiko ados negon esaten zenitun gauzu batzuk, baina orain pixkoak nastu egin naiz. Leno haitu dizut herria, eta leno haitu dizut mendekotasuna, eta orain esaten duzu herri marginala gehala. Nundi datorroi, horre esan nahi du, mendeatua balima gaude, marginatua balima gaude, beste zerbait dala marginatzen gaituena eta mendean gauzkana, ez da?
Ta hoy ni pentsatzen estatua dela, estatu espainola. Bai. Ba, hortan ados balima gaude, nahiko ados gaude. Ta estatu espainola balima da soluzioa ere hor Leno Asierrek ere bai eta zuk ere, bueno, nolabait estatuen papera aldatzen ari dela esan duzu, baino indarra kenduz estatuari. Nik uste gaurko egunen ere garbi dagoela aktore printzipalenak estatuak direla, baita Europan ere. Estatuak dira Europako elkartea sortu dutenak beren interesagatiken. Eta estatu ez balin batzera galduta gaude. Hori gehituz, lehen esan deguna, mendereatzen gaituena estatu espainola balin da, soluzio bakarra nik uste izango dela barriz ere estatu esortzea. Zatiken, estatu horren interesatan dago gu menderatuta edukitzea eta gu desagertu araztea, nola bat ez da. Bestela nik ez den ditzen mendekotasunatzea izan liteken, ez dakit, nahaztu nahi izan. Bai, bai, bueno, hori dio Ruber de Ventosek, Espainia bakarrikan estatua ulertzen duela, ez? Orduan estatua komeni zaiola Kataluniari, horrela ulertuko dielako bakarrik, ez? Ez nazionalista dalako bera, bizikan estatuak, bai? Nik uste, atzentzu horretan, baina bestalde maioria bat beharko litzak estatu horren alde, euskal, eta hor daukazu lehenengo arazoa, ez maioria batek ez balu nahi zer egin behar duzu orduan. Orduan, hau da, idealki proponitu diteke estatu bat, ni zentzu horretan ni ere independentista nahi, ez. Beste galderan bat? Zer egin dugu gaizki programan, ze horrein tarte luze xamarra geldituko zegu. Baina, saiatuko gara amabiak laurden gutxitan puntuan, edo lintxoago denok hemen egoten, urrengo itzatireko. Ezkerrik asko, Joseba.